ikusten dut bidean dau abantzadatik eta... Bueno, etorten danean, gehitu egitela. Egun ondanoi eta eskarrik asko bertaratzearren gaurko osoko bilkurari. Gai zerrendagaz hasiko gara. Ebazpenak 2024ko uztaileko 29ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zeo zer esaterik? Isidoro? Incapaz irakurtzeko gero geritu naz pleno hostian informatiko tema konpontzeko eta ezin izin dut irakurri osak. Baitz edo ezetz, azten dira. Isidoro jakin, baliabide guztiak ipiniko jatzuzela eta errestuko doguzela, zuk beste moduen irakurri alizeteko, bai aurreko plenoaren akta, eta bai udalak sortzen daben dokumentazioa. Egize da, gestionagaz badeko gule hor arazo txikitxo bat, baina konpontzen ari garela bai. Así que parkatu jaso zuzen eragozpenak eta saiatuko gara PDF baten bidez, edo beste baliabide batzukaz, irakurri alizetie. Bai? Eskerrik asko. Esan, Ander. Bai, guzti, gure partetik Isidoro atara dau gaie eta atzo saiatu ginen bidaltzen dokumentazioa bialdu genduna ere baitako arreoz ere barasoak ikusi zituen irakurteko. Orduen bere bestot eskubide guztia dela, bere aztentzinoa gu alde horretatik ez dugu ezer ikusi aktan eta berez baiezkoa emongo dugu. Baina bai esan behar dugu momentu honetan tramitazioa eta batez ere dokumentuak eskuratzeko orduan, egin behar ditugun tramite, baku, sartu, registratu, joan, lehenengo deskargatu behar dozu ordena edo deialdea, gero joan behar zara. Gure karpetatara eta gero kandin dokumentazioa, ez dakit, posible bada errestea, asko eskertuko genduke. Ze uste dute nahiko korapilatzu da, hor dago, ez dut esaten ez dauenik eta ez dauenik aukerarik ikusteko, baina bideak igual errestea, alan olan ez dakit, hori informatikoekin eta baloratu beharko dugun gauza badala. Bai Isidorontzako, kasu honetan bere egoera gaitik, eta baita ere danontzako. Uste, ekarpen horregaz dano gauzela ados, teknikariak bebai, baina oraindik uste ez dela sortu espediente kudeatzailerik idealena edo, eta hau aurrekoa baino bi hau da, ez? Baina badekoz bere gauzatxo bebai, así que astiro saiatuko gara. Bigarren, bigarren puntora joko dugu. 2024ko aguaren 20. artikuluaren aldaketari, 2024ko transferentzia eta diru laguntza arrunta eranzkinari, eta Amorebieta Etxanoko udalaren DPE-ari hasierako nespena ematea. Hotshot Etxano Kirol Kluba. Miren mesedez. Eso, eskerrik asko, Ainhoa. Hau batzordean jada komentatu genuen, bitxosten jaso dituzue, bata kultura eta kirol teknikariarena, beharra eta proposamena deiraziz, eta bestia kontu hartzailetzarena, ontzat hartuta teknikariaren txostena, ze pausu egin beharko genitun aztertzen duna, ez? Eta orduan hemen onartu beharko litzatekena da, alde batetikan, udalarauaren 20. artikuluak arautzen ditu diru laguntza izendunak eta hori egokitu beharko litzateke egun daukan aurrekontu zenbaki, kuantiatikan igota, ze aurretikan ja elkarte honek bat zeukan diru laguntza, eta aurrekontu aldaketa bat izapidatu behar da, hurrengo puntuan daukaguna. Eta hori udalbatzako osoko bilkuran aurkeztu behar dela. Batzordetik pasatu zen, eta hau batez onartu zen.
eta diru laguntzen plan estrategikoan ere egokitu behar dela, aztu intzait esatia. Andar, mesedez? Bai, guk kasu honetan baiezkoa bozkatu dugu, eta ikusten dugu kristolana egiten ari direla, hainbet elkarte, hainbet kirol elkarte, beste kirol batzuk zornotzan sustatzeko. Eta gure partetik, gure animorik eta gure laguntasun guztie elkarte hoiei. Hauin da, Hokei Hotspot etxano taldearena, horbe gero eta ume gehiago dekie, baliabide eta infrastrukturak egokiak behar dabez, bai edo bai, eta bien moduen, ontxe sortzen ari diren beste elkarte batzuk, ez da? Gure partetik, babes guztia elkarte hoiei. Eta, noski, esan duten moduen, bai eskoa boskatze dugu. Aho batez. Hirugarren puntura, aurrekontu aldaketa hasiera batean onartzea, kreditu gehigarria, 5. zenbaki eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Hemen hau ere antolakuntza batzorretik pasa zan, hemen aurrekontu aldaketa bat proposatzen da, 452.000 eurokoa, horrode hainbat gastu orokor eta zerbitzu bigarren kapituluan proposatzen dianak, eta gero 4. kapituluan dala diru laguntzen atala, hemen dago leheno komentatzen genuen kuantia. Eta guztira izango lirateke, zerrenda bat dago, baita ere partidaz partida eta zerran proposatzen dana, eta gero kontu hartzaietzako txostenak ere daude, posibilitatzen dutenak. Batzordean pasazan, eta hau gehiengoz onartu zan, etzan izan hau batez. Itxaso? Hau batzordean EH Bildutik abstenitu ginen. Eta oingoan be abstenituko gara. Zergaitik. Balde batetik aurrekontuen aldaketa eta gainera dirua remanentetik datorrenez, remanentea, apur bat guk ikusten dugu direla, ezuste batzuk agertzen direnean. Eta egia da lanak egiten direnean ordaindu egin behar direla. Hori ados gauz. Baina, karo, hemen 400.000 inguru euro hoietatik, ia 400.000, 180.000, dira datozenak apurtxubet gazteriatik eta jarduera soziokultural guzti hoietatik. Orduan, ze pasetan da? Jarduera soziokulturalak eta olako gauzak, nik uste dut aurrikusita badaudela. Eta aldaketa hain handi hori eta dana olako baten sartzea, ez dugu ikusten. Egia dabe bai, eskatu dugula jaien apurtxu bet gastu guztien detalle. Eta oraindik, miren, zauzkun batzordean bidean dauzela, baina ninokarren esteko. Segure duguna jakin da apur bat dana, sartzen jakuz gauzak apurtxu bet dana banatute, eta ideia global bat eiteko eta informazio guzti hori eskuratzeko arazoateko. Osea, bilatu behar dugu hemen dana sakabanatuta ez dakizer, orduan, gure dugu euki horren ikuspegi globala. Eta remanentetik ataten danean olako dirubet, atarako izango balitz gauza ezberdinetarako, ze hemen badauz, egia da, gauza batzu direla, konponketa batzuk matxurak, horrek ezin dire horrikusi. Baina beste gauza batzuk bai. Eta orduan pentsetan dut, planifikazio hobe bat egin behar dela, alegindu behar dela egiten, apur bat departamentu guztietatik. Ze 400.000 euro, ez dire 5.000, 6.000, desbiderak txiki batzuk, bai ikusten dugu, normala dan moduen. Baina horren beste ez dakit. Orduan, ez teko guargi. Diru hori, segaitin ez dan hobeto planifikatu, ze ez usteko suertatu dan horren beste handitzeko. Horregatik, EH Bildutik, abstenituko gara. Andarrak esan daben moduen, udalaren lana errestea da. Eta aurrekontue, tresna bizi bata, eta egokitzen da egunerokotasunera. Udal teknikarizek, bai miren, bai koldo, prest dauz, osea, zalantza guztizek deko zuesenak, galdetu, eta erantzun gehiatzue.
guk EH Bilduk esan duzuen moduen, batzordean abstentzioa bozkatu gendun, eta hemen be abstentzioa bozkatuko dugu. Zori, aurre ikuspen falta somatzen dugu apurtzu bet jaien testu inguruan, eta ulertzen dugu be bai, ez da, erraza atinatzea, baina, bueno, jasotzen dugu zenean txostenak eta, hori, hengo dugu, baina momentuz abstentzioa. Eskerrik asko, Alba. Bai esko botoak, abstentzioak, Laugarren puntura joko dugu. 79. eta 85. fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2024ko 8 eta 10. espedienteak. Uztaila eta abuztua. Miren, mesedez? Hau ere berriro kontu pasazan antolakuntza batzorretikan eta aurreko plenoetan eta baita ere hemendikan pasada da Larrea Kirola instalazioen kudeatzeko zerbitzuaren fakturak uztaila eta abuztuari dagozkionak, horregaitik handia bi faktura, baino argumentazio berdina da. Aurrekoetan esplikatu zen, lizitazioa amaitu zen aurrekoa, berria kudeatzen ari zen eta bitartean negoziazio kolektibo bat egondu zen eta aurreikusten zen etzala nahikoa izango zegoen aurrekusia zegoen diru partida, eta horren aldatu behar izan genuen aurrekontua, gero lizitazioa berriro, eta horre martxan dago, baina bitartean uztaila eta abuztuan jarraitu da ematen zerbitzu. Eta hau batez onartu zen aurreko batzordean ere. hau batez, bai. Bosgarren puntua. 101 fakturen zerrenda balioeskotu eta onartzeko proposamena kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2024ko 9. espedientea. Itzulia 2024. Miren, mesede? Hau ere beste faktura bati dagokiona da, aurkeztu zen baitare batzordean, esplikatu zen, egintzala zerbitzua eta dagokion prezioa eta, merkatukoa edo dagokiona hori litzatekela, eta batzordean ere bozkatu genuen, eta printzipioz hau batez onartu zen. Bai, hemen inguruen botanuen batzordean, eta ez dakit igual, agian informazio gehiago dauen, honekin jarraitzeko asmoa dago? Itzuliarekin? Arman? Aurrekontuak egiterakoan astartuko da. Planifikazio behar da, itzulia apirilan bueltan lehenengo astean izaten da, eta orduan, jakiteko edo jakitun egoteko, ia datorren urtean jarrituko dugun itzuliarekin harremanetan, edo, bintzat, hartu emonetan. Gaur egun ez dago ezarrera bakita. Bai, hau batez, bai. 6. puntura joko dugu. 1787 alkatearen dekretuaren kreditu gehigarrien 2024ko 6. espedientea eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Hemen hau ere alkatetzako probidentzia batetik handator, hainbat partidan erlazioa zegon, batzuk 2. kapitulukoak eta beste batzuk 4. kapitulukoak, zehaztu zian bertan, eta baita ere kontu hartzailetzako txostenak ere hor gehituta zeuden, bai fiskalizaziokoa eta baita ere egonkortasunekoa, eta danak ontzat ematezut. Udalbatzari, udal aurrekontuko konpromiso kredituen erantzkineko lehenengoko aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Miren, kaixo, hemen maiatzan 31ean osoko bilkuran hasiera batez onartu zen udal aurrekontu aldaketa, etzan egon alegazioarikan eta onartu zen edo argitaratu zen modu definitiboan uztailaren 18an osteguna. 8. puntua osoko bilkurari aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Kreditu gehigarrien 4. espedientea eta egonkortasun txostena. Iren, mesedez? Hau ere berdin, maiatzaren 31ako osoko bilkuran onartu zen
udal aurrekontu aldaketa hau, eta argitaratu zen hau uztaiak 19an, ostirala. Etzan egon alegaziorik bitartean, da zara. Eskerrik asko. Osoko bilkurari gastuen eta diru sarrereren betearazpenaren berri ematea. Bai eta 2024ko bigarren hiruhilekoari dagozkion diru zaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Miren? Bueno, hemen aurkeztu zen batzordean, txosten eta dokumentu desberdinak, aurkezten zutenak ekitaliko gastuen eta sarreren gauzatzeari zegozkenak, eta baita ere itxitako ekitaldi batzuetakoak, nola egokitzen zian. Eta dagokio urtarriak batetik ekainaren 30 bitarteko epealdiari. Osoko bilkurari 2024ko bigarren hiruhilebeteari dagokion ordainketa epeak betetzeari buruzko hiruhilekoko txostenaren berri ematea. Miren, mesedez? Honi dagokio bigarren hiruhilekoari, hau da, apirilak batetik ekainaren 30 barkatu. Txostenean bertan agertzen da, nola ondorio desberdinak daude, baina nola egin dian ordainketak fase desberdinetan legeak markatzen ditunak, eta hola labur esateko, aztertutako epealdian, fakturen 183 legezko ordainketa aldian barruan daudela, eta horrek esan nahi dula zenbateko osoaren 182. Eta gainontzeko guztiak, epetik kanpo daude, baina, gutxi da. Eta gero, ordaintzeko bataz besteko epe globala 9,26 egunekoa dela, eta, hori udal teknikariek ikaragarrizko lan egiten dutela, eta, hori eskertzekoa da hain epe motza edukitzea. Eskerrik asko, Miren, eta eskerrik asko Ales, departamentu buru moduen. 11. puntu, ondokoaren berri eman, eskontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana. 2024ko 1963 alkatearen dekretoa. Ester, mesedez? Bai, egunon. Hemen daukagu Ander Uriarte Pujan zinegotzearen esku uste jarraien aderazten direnak eskontzeko ahalmena. Igor Villambrosa Garzia eta Miren Gotzone Arrospide Erdaide 2024ko iraiaren 20an izan zena. Eta Leonardo Rueda Pareja eta Evdokia Feodorov arteko eskontza 2024ko iraiaren 21an izan zena. 12. alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Bai, alkateak eskuordetuta tokiko gobernuko batzarra 2024ko uztailaren 26tik iraiaren 20ra hartutako erabakiak zerrendatuko daz. Lehenengoa Zeleia eta Zentroko taberna kafetegiaren zerbitzuen makidaren kontratua esleitu. 2. Boroa industrialdeko 2 abiko pabelloi hobi industrialak estaltzeko obra lizentzia. 3. Zuzendutzan da irekian eta lehiaketa oposizio bidez 8 administrari lanpostu betetzeko oinarriak. 4. Obra lizentzia Jauregibarria kaleko lehengo zenbakian dagoen eraikinean igogailua aldatzeko. 5. Obra lizentzia luzatzea Carmen kaleko 31 zenbakiko 3. blokean dagoen igiezinean oztopo arkitektonikoak kentzeko. 6. Obra lizentzia luzatzea Gudari kaleko 47 zenbakian dagoen igiezinean oztopo arkitektonikoak kentzeko. 7. Obra lizentzia Derandein San Miguel auzoko 5 zenbakidun baserriaren egitura finkatzeko obra lizentzia. 8. Onartu El Carmelo Parke berriko oinezkoentzako irisgarritasun obrei dagokien udal proiektua. Eta 9. Onartu El Carmelo Parke berriko oinezkoentzako irisgarritasun obrei dagokien kontratazio espedientea. 10. Obra lizentzia fatxadako betzeko Dudeako San Miguel auzoko 12. zenbakiko biltegi logistikoan. 11. Dorre Garabia aldi baterako instalatzeko obra lizentzia Boroako industrialdean dagokion ziklo kombinatuko gas naturaleko zentral termikoko ekipoen mantentze lanak egiteko. Eta 12. Obra lizentzia txikio eta 10 eraikineko EAT-an antzemandako akatsa konpontzeko. 13. puntua eskariak eta galderak. Baten bat baduka zehozar? Isidora? Bai, nik gurenek eskatu, komisioan eskatu nuen, baina eta lehen hau Mikel Kergetari eskatu nizkion, datuek ze laguntzak ematen dituen diputazioak zorrontzan sarren beharrak betetzeko.
batez ere, prestazio ekonomiko personalak, da ayuda familiar, eta gero baita ere, residentzietan, zenbat auzokide dagozen, zornotzakoak, eta zornotzakoak beste leku batzutara bialdu diranak. Eta zenbat dagozen ere lista de esperan. Da hori eskatzen dut batez ere jakitzeko nola betetzen ari geran sektore zarren edo edadekoen jentien beharrak. Badakit horren aparte da geure udaletxeko laguntza hori badaukat, eta gero falta da GV, Gobierno Vasco, dekon teleasistentzia servizioaren kostua. Horretanak jakin eskero, ni bestaldetik neure estudia dauzkat zen necesidade dagozen, presentatuko dut atornaztien, eta orduen jakingo gendukez, haber, ze puntura arte betetzen ari geran beharrak. Badakizu, Ainoa esaten duzula, hemen daton guztieri zerbitzen zaio. Baina, orain artekoa eta oraindik aurrera izango diren behartasunak oso desberdinatire. Ez dakigu zenbat diru diputazioak sartzen duen etxien zaintzeko laguntzarekin. Ayuda familiar. Claro, badakigu ayuda familiar hori askotan erabiltzen dela kanpotarran drabat kontratatzea bajo mano. Horrek gauzetana bukatzeko ordua da, ez, dignifikatu enpleo hori eta dena. Baina nire nahia da hau, horre datuak eskuratu eta orduen presentatuko dugu zelan dagoen gauzie. Horrek datuak eskatuko dugu Aldundire eta Aldundire ero dagokion instituzioari. Horretaz aparte dau noberaren erantzukizuna eta zelan kudeatzen daben diru publikoa eta zetako erabiltzen daben eta zelan mugitzen den bizimoduen eta herrian eta administrazioarekiko. Hor gu ezin gara sartu Isidoro. Ados nau, dauzela egoera batzuk, ez diezela gustokoak zureak, ez gureak bez. Baina eskatuko dugu datuak eta besteak badiez prospekzioak egiten ari dira, bai Aldundiak eta gupe bai. Osea, momentu honetan gauz ikusten zer datorren eta zer behar izan dugun. Eta aukera desberdinak baloratzen eta aztertzen. Ze aukera asko dauz eta egoera oso desberdinak dauz pertsona baten eta beste baten artean. Eskerrik asko Landabe. Orduen, Ainoaz, badago herriko, zuen ekipoan, badago zerbait aurreatuta jakitzeko, konpartitzeko, horrek ez dinuzunak estudiatzen ari direnak. Zalantzak diez bardinek, eta nora joango garen, eta uste eta aukera desberdinek aztertu behar dugu zela, erabakiak hartu baino lehen, zezuk esan duzu moduen, diru asko dauko lokan. Eta aztertu behar da zein dan egokiena eta zein dan efizientena. Bai, gero, zuk dinuzu, zelan gastatzen duen bakotxa, ni hori ez du planteatzen momentuntan. Baizik, gastatzen duena, zorontzan gastatzen duena jakisteko. Hori, oraindik ez nahi sartu ez da baidan, baina guru du jakin hori, ze behar bada da asko da gitxi ez dakigu. Nire komentarioa zan zentzu baten, Aldunditik jaso aldozu diru laguntza hori. Baina diru laguntza horregaz, zu geratzen bazara, edo kontratatzen baduzu, kanpotar batzuk esan duzun moduen, baina hori... Hori es un tema gordo. Ezin gara sartu. Es un tema gordo, ya. Claro. Y muy difícil de fiscalizar. Gauzak dizan moduen. Bueno, propuesta egin beharko dira, bai. Bueno, hori eskatuko duzu eta paso baten hartuko. Eskatuko duguz datuak. Eta datuak dekogu zenean, Soniak bazauko dotzuz batzordean, ero batzordetik kanpo badakizu, bai Mikel, bai Sonia, bai nineu, osea, pres gauz laguntzeko. Deko zuzen zalantzak eta usteat kezka hau edo gai honek arduratzen dozkule askori. Pres laguntzeko eta zure partaidetza badekogu asko sobeto izadero. Osposiko. Bai, badakizu guk foro hau ulertzen dugule, danon parte hartzea bermatu beharko luketen foro bat moduen, hau da, ez gu bakarri, baizik eta zornotza osatzen dugun guztia, honez? Eta gaur, ikasturte politikoa hasten dugun honetan, lehenengo pleno da ikasturte politiko honetan, eskaera zahar batekin gatoz berriz,
Eta da, plenoak eskatzen dugu berriz, arratsaldetan izatea, uste dugulako horrek bermatuko lukela denon parte hartzea izatea. Besterik ez. Eskerrik asko.